tristua, danborra, goazen jotzera. Oso, no? Olitzero ze moduz dago. Lanaz beteta. Bai. Gauza asko prestatzen ari da. Eta gutunak hartzera etorri zara, ezta? Bai, hori geratu genuen, berda? Olitzero jakiteko gero zer eskatu duten. Berriro dengo dugu. A ver. Bat, bi, hiru, lau! Lau dira. Lau! Eskolara etortzeko. Claro, egia da. Etxera. Ja. Beste gehiago? Ai, ama! Zer prestatu duzue? Zu gogoratzen zara joan den egunen etorri zinenean kanta berezi bat egin genuela? Oso polita gainera, bai, erritmoarekin. Bueno, gira. Esa. Esango dizut, nor konpondu duen kanta, nork izan da? Bai, nor izan da? Uste duzu hor dagoen gizon bat? Kiltxo bat? Neskarekin? Bai, neskarekin dagoen. Kiltxo? Gatzatu. Zuen laguna naiz, txikien laguna naiz. Nire izena esan dozuen moduen Emilita da. Bai, Emilita naiz. Gaur zuen lagun batekin gelditu naiz. Ea asmatzen duzuen orden? A ver, esango duzuen txikia da, sudur handia du, eta txano gorria. Asmatu duzu, Argitxo? Bai, argitxo da, baina ez dakit non de montre sartu den. Hemendik, ez dut ikusten, sakarrontzitik ere ez, deituko dugu. Deituko dugu guzti artean? A ver, bat, bi eta hiru. Argitxo! Non zaude! Ez da gertzen. Noa bilatzera, ikusten bat duzue, abizatu, Argitxo, non zaude? Argitxo! Kaixo lagunok, ikusi duzue Emilita hemendik? Esan dit eskolara etortzeko sorpresa bat zegoelako, eta oraindik ez dut aurkitzen. Ez dakit non dagoen. Zuek ikusi duzue? Bai, eta nondik joan da? Hortik! Bago hortik bilatzera. Emilita, non zaude? Ai, zein nekatuta nagoen, ez dut iratxoli erkitzen. Ikusi duzuen? Bai, benola.
geldituko naiz itxaroten. Ordu arte? Kaixo, Emilita! Azkenik ikusten zaitut. Zoro ibili naiz zu bilatzen eskolako leku guztietan. Gimnasioan, bideogelan, goiko geletan, eta hemen zeunden. Bai, baina oraindik umeen beste lagun bat falta da. Etorriko dela esan dit, baina ez dut ikusten. Bai, nik ezagutzen aldut, nor da? Ez dakitzuk ezagutzen duzu, baina umeek bai. Lentxeroren laguna da, txoria da, kolorezko lumak ditu. Oso ondo. Esaiozue berriro argitxoli nor den gure laguna? Adakit, Mokoluseren kanta bestuko dugu, eta horrela, entzuterakoan agertuko da hemendik, bai? Venga, bat, bi eta hiru. Hemen nago itxaroten. Ez da zure laguna, noiz etorriko da. Ikustera etortzeko. Ba, nondik esatu zait nekatuta egoteko? Mendietatik, Olentzeroren etxetik pasatu behar izan dut. Eta hortik nator? Olentzero? Eta nor da Olentzero? Olentzero ez duzu ezagutzen. Olentzero, gizon handi bat da. Ume lagun handia. Eta zer egiten du mendian? Olentzero ikaskina da, ikatza egiten du. Gabonetan umei jostaiak ekartzen ditu. Ikatza, baina ikatza zer da? Ikatza bero emoteko gauza bat da. Azalduko dizue, adi. Mendietan lurrean dagoen egurra pilatzen du. Gero zu emoten zaio, eta gelditzen den beltz hori ikatza da. Eta hori da gaurko sorpresa? Ba, zelako sorpresa txarra. Hemen eskolan berogailuak ditugu, beroa emateko. Ez dugu ikatzik behar bero egoteko. Ez, hori ez da sorpresa. Hemen dizudan bezala, Olentzeroren etxetik pasatu naiz. Ona etorri baino lehen, eta zerbait esan dit. Zuentzako, asmatzen duzuen zer den. Eta nolakoa da? Eman pistak mesedez. A ber. Goxoa da. Eta niri asko gustatzen zait. Eta zer koloretako da? Eta jatekoa da? Bai. Jaten da, eta bi koloretakoa izan daiteke. Gehienetan marroia eta goxoa. Zer da? Eman eskerrak Olentzero hori, gure partetik. Begira. Hartu, umeentzako da. Eta niretzeko aldago? Bai, soberan dago.
eta andereñarentzat ere badago. Bueno, ni joan behar dut, Olentzeroren gana, eta jostailu paketeak prestatzen laguntzera. Zuek, badakizue, zintzoak izan, laster, Olentzero etorriko da, eta zuen etxeetara ere jostailuak ekartzera. Bale? Gauza bat, ahazten nuen beste gauzatxo bat. Aurten, Olentzero oso pobre dago. Ez eskatu jostailu asko, Bai? Bueno, agur, lagunak, banoa. Agur, moko luze bonita, agur bai, agur. Beno, ni ere banoa. Olentzerorentzako eskutitza prestatu behar du. Agur. Zondo egin dut ez da, zero bat. Horixe polita! Ikarruz naiz moko luze. Asko gainera ze polita izan da. Bai. Oie, ni txiki hor, Eta eskatu ditugun jostailuak. oso ondo. No. Ni bihotzak ipiniko dut hemen, eta Olentzerori emango diot. Oie, eta ber, ez etorriko den. Bai, badakuzue. Bueno, vea, izango diogu agur, ez da? Agur handi bari eta izango diogu eskatzen egon naiz, Agur, beste agur botila, agur, Moko luze non zaude, hemen nago itxaroten, eta zure laguna noiz etorriko da. Esan Olentzerori ikustera etortzeko, eta soberan badago postailuak ekartzeko. Zintzoak bagara langileak ere, ikatzik ez ekarri ez dugu merezi. Moko luze non zaude, hemen nago itxaroten, eta zure laguna noiz etorriko